Datorren zapatuan Untzagan egingo den kontsumo arduratsu eta ekologikoaren azoka aurkeztu dute gaur goizean udaletxean. Goizeko 10:00 ordu biterdietara egingo da azoka eta eskualdeko ekoizleen eskaintzarekin batera aurrentzako tailerrak eta sagardo ekologikoaren dastaketa ere egongo dira. Hirugarren urtea, hirugarren edizioa, egoiztearekin batera elkarlanaz euskal dugu egoizteak egitezun azokak ere bai, bazaukala izaera berdina, herritarreri kontsumitzeko estruktura batzuk eskaintzea eta alternatibak badaudela ere bai eskaintzea, badago bertakoa eta ekologikoa egiten du sektore bat, eta orduan guretzako garrantzitsua da herritarrak hori ezagutzea. 20 ekoizle egongo dira, likadura denetatik gehienak gipuzkoarrak izango dira, eta beste batzuk, igual iparraldetik, Riojatik bai badatoz batzuk. Horianekin egingo ditugu, bertan azokan erositako produktuekin, eta sagarra izango dauten oinarria, errezeta horrena, zer ondoren Lizagazarreko asiertan eskainiko digute sagarro dastaketa eskualdekoa. Ereken laguntzarekin udaletxean egongo dira gaurtik ostiralera behiak, konserjeriak bonoa, urbiltzen den herritarrentzat, 5 euroko deskontxo edukiko duen bonoa. Banatzea edo ze garrantzi daukaten azokak, beti ere, azoka ekologikoa momentotan, azokak bere orokortasunean ere demazko garrantzia daukaten, ekoizleek nolabait ere, bere egunerokotasun hori erakusteko baita ere, eta saltzeko aukera ere izaten dutelako azokaletan, eta gune garrantzitsua dira beraientzako, baina era berean baita ere kontsumitzaileentzako, aukera daukatelako ekoizle horiek bertatik bertara ezagutu ahal izateko eta bezero berriak baita ere erakartzeko.